Orain arte, behin baino gehiagotan esan dugun bezala, argazki kameraren aginteen zeregin nagusia, behar bezala fokaturiko eta dagokien esposizio denbora daukaten argazkiak lortzen laguntzea da. Hala ere, aginte eurak berak irudi bereziak lortzeko ere erabilditzakegu. Ikus ditzagun adibide interesgarri batzuk. Koloretako pelikuleek jasotzen dituzten koloreak xeetasun haundiz izlatzen dituzte. Ezaugarri horretaz eta ikuslearen irudipenaz baliatuz, ikusten ari zaretenak bezain argazki interesgarriak lor daitezke. Lurrunez bustitako leio baten beira argiaren barreiatzaile bihurtzen da, Beste aldean, eraikin ongi argiztatua badaukagu, efektu erakargarria lor dezakegu, argi eta forma bitxiak sortzen baititu. Argazki hau egiteko leioko tantatxoak fokatu dira. Aurren jolastokietako elementuek irudi ia abstraktuak lortzeko aukera ematen dute. Horrelako argazkiak egiteko, zehaztasun haundiz fokatu behar da eta leunki argiztatu. Paretetan izan ohi diren margoen nabardura bakar batek ere aukera aparta eskaintzen du argazki bitxi interesgarria lortzeko. Elementuen kokapenak, argiaren norabideak eta paretaren azaleraren egiturak ere efektu berriak erantz dieza jokete argazkiari. Liburutegi bateko apal batek onelako irudia sort dezake. Argazkian, etzanda dauden bideozintek eta zutik dauden liburuek sortzen duten kontrastea handia antzeman dezakegu. Paperezko zerrenda zuriak argazkiko lerro ordenatuen egitura hausten du. atzealde zuri baten aurrean ongi argistaturiko sare metalikoa jartzen badugu, marrazki itxura daukan onelako argazki fina lortzeko abagunea izan dezakegu. Fokus zehaztu gabearen efektua atsegina izaten da erretratuak egiterakoan, baita bineta onirikoak aurkezteko ere. Delako fokua prestatzeko, objektiboaren lentearen ingurumarian, erdialdea ukitu gabe, baselina zabalduko dugu modu irregularrean. Ondoren, erretratua hoi bezala egingo dugu. Hauxe da, emaitza, izaera oniriko garbia duen inguru zehaztu gabez markostatutako argazkia alegia. Ikusi dugu dagoeneko, efektu bitxi bereziak lor ditzakegula horretarako prestaturiko lenteen bidez. Baina badaude beste modu batzuk. Esaterako, berreun milimetroko zuma erabiliz. Ikus dezagun. Errepidean doan autobati lastertasun efektua erantzi nahi diogu. Horretarako, objektiboaren zuma aurrera nio eramango dugu eta kliska egiteko segundo amabostena autatuko. Ondoren, aurrean daukagun paisaia eta errepidea kuadratuko ditugu. Jarraian, errepidearen erdialdea fokatuko dugu. Autoa, fokatu dugun gunera iritsi bezain laster, objektiboaren zuma atzerantz poliki eta etengabe dakargun bitartean egingo dugu kliska hause da emaitza. Lastertasun efektua gehiago nabaritzen da argazkiaren ertzetan. Irudiaren tonuen artean kontrastea undia lortuzkero, areago eta harmonikoago nabaritzen da efektua. Zuri beltzeko pelikula erabiltzen denean ere, emaitza ona lortzen da. Aireak mugitzen dituen ostoek ere, irudi oniriko ederra lortzeko aukera eman diezagukete. Horretarako, obturadorearen tzat, lastertasun txikia hautatuko dugu. Ikusten duzuen bezala, lauso gune mailakatuak sortu dira. Horri esker, efektu irregularra lortu dugu eta emaitza hobetu. Olatuak itxasertzean edo urjauzietako ura ere obturadorean lastertasun txiki hautatuz, atera daitezke, euren mugimendua nabarmentzeko eta inoiz ikusi ez ditugun irudiak lortzeko. Horrelako teknikez baliatzen garenean, emaitzak neurte zinak izan ohi dira. Horregatik, obturadorearen lastertasuna aldatuz, argazki bat baino gehiago egitea komeni da. Material batzuei, metal landuei eta beirei esate baterako, kontu handiz egin behar zaizkia argazkia. Metal landuek ispiluen antzeko portaera izaten dute. Horregatik, euren aurrean kokatzen ditugun gauza guztiak gugeu barne jaso ditzake argazkiak. Hori saiesteko, argazki kameraren norabide berean errebotatutako argiak erabili behar ditugu beirak argia islatzen du. Horregatik da, hain zuzen ere, interesgarria argazkilaritzen. Argazkian atera nahi ditugun gauzak, atzealde zuri baten aurrean kokatzen baditugu eta atzealdea zuzen zuzenean argistatzen, emaitza ikusgarria lortuko dugu. argi gutxi daukaten dekoratuek beste aukera batzuk eskaintzen dituzte. Hasi aurretik esan beharra dago, sentikortasun handiko pelikulak eta ahalik eta objektiborik argitsuenak erabiltzea komeni dela, dekoratuak daukan argi apurrari etekinik handiena ateratzeko. Honelako argazkiak egiteko, esposizio denbora luzea eskatzen dutenez, tripodea naita ez erabili behar da. Barrualde batean dagoen norbaiti argazkia atera nahi badiogu, egingo dugun lendabiziko gauza, modeloa leio aurrean kokatzea izango da. Hori eginez gero, gune argitzuen eta ilunen arteko kontrastea hunditzena lortuko dugu. Aldiz, beste aldeko paretaren ondoan kokatzen badugu, kontraste txikiagoa izango dugu. Kasu honetan, argazkia ateratzeko, esposizio denbora onditu egin beharko dugu. Kampoaldean gabiltzanean, gauez, iriko argien eta autoenez balia gaitezke. Hainbatetan, argiak eurak bilaka daitezke argazki gai. Esposizio denbora ondituz ateratako argazkietan, ibili dabiltzan autoen argiak lerro argitsuen itxura hartzen dute baina horrelako argazkiak egiterakoan kontuan eduki behar dugu. Pelikulak oso egoera berezian dihar duela, inoiz ez berarentzat erabakitako baldintzarik onenetan. Kasu gehienetan, pelikulak sentikortasuna galtzen du eta kontrasteak ez tio ohiko arauei jarraitzen. Horregatik, esposizio denbora luzetarako diafragma era bat irekita eduki behar da. Hala eta guztiz ere, koloretako pelikulek gora behera ugari izaten dute. Beraz, horrelako argazkiak egiten hasi aurretik, pelikula egileek eskura jarri dituzten esposizio denboren taulak aztertzea komeni da. Argazkilaritzak albidetzen duen aukerarik kilikagarrienetako bat, errepikatuko ez diren momentuak jasotzea da. Eta horretarako behar beharrezkoa da beti presti izatea. Zaila izaten da, den dena eskura izatea une oro, baina momentua proposaren zain gabiltzan horietakoak bagara, badira hainbat gauza kontuan arditzakegunak momentuak ies egin ez diezagun. Argazki kamera piztuta, objektiboa tapari gabe, eta eskuz sendo helduta eraman. Zer gertatuko den baldin badakigu, lasterkarien ibilbidea esaterako, alde zaurretik egin behar dugu kuadroa eta gero fokatu. Batzuetan, gure protagonistak nondik nora ibiliko diren ez dakigunean, pazientziaz jokatu beharko dugu, atera nahi duguna tokia proposean kokatu arte. Bukatzeko esango dizuet, argazki on bat lortzeko, hobe dela hiru egitea, bakarra egin eta bera oker suertatzea baino.